Kaixo, Dorleta. Kaixo, egunon. Dorleta, bizitza zikloei buruz hitz egitean, emakumeen bizitza zikloei buruz hitz egitean, zure burura zer dator? Etengabe, gauden, hori, zuk esan dezuna, ziklo mugimendu batean gaude, sartuta etengabe. Jaiotzen garenetik, nera bezaroa, guk daukagu, emakumeok daukagu zikloa edo bizi zikloa, gizonezko bezala, baina askoz aldakorragoa. Daukagu hilabete bakoitzaren barruan eta daukagu bizi iraupenaren barruan. Orduan, mugimendua, etortze zaitena da mugimendua. Eta nola bizi izan duzuzuk? Bueno, nik beti egokitu dut, nik kirolaria naiz, gazte-gaztetatik, txiki-txikitatik, eta beti egokitu behar izan dut, nire kirol praktika eta nire gorputza, gorputza kirola gorputzaren bitartez egiten da. Orduan nire gorputza nahitan ezin behar izan dut ezagutu eta egokitu aldiro. Nola gogoratzen duzu zure lehenengo hilekoa? Nahi etorri zitzaiten 1980ko urriak 3an, dakitze institutuan hasita bi egunetara izan zen. Data hortxe daukazu? Bai, danak elakideak eta berriak eta zea, eta ni eta esan du, justu antxe izan behar. Ustekabean harrapatu zintuen edo? Ustekabean harrapatu nindun, baina, bueno, ja esate izut gogotzun alde batetik ere, zeiteko. Baina momentu horretan lotza sentitu nuen. Lotza zergatik? Ai, ez dakit, denekin zer egin, bakizu bizkat, ez dakit, lotza sentitu. Iritzu zitaiten besteak ere konturatu ingo ziela, o mundu guztiak konturatu ingo zala, eta egia zan, hori izan zen lehenengo sentsazio, eta korrika etxea. Nori kontatu zenion lehenengo? Aizpari. Aizpa nagusia zan? Bai. Eta zer esan zizun? Beak lagundu zion. Ez zion gehiago zer esan, da horrela. Zerekin lagundu zizun? Nola lagundu zizun? Konpresa bat ematen, eta hortan, eta nola jartze zan, eta hori. Lehenengo gunean jarri ziaten konpresa bat, esan duen, zer da hau? Honekin ezin de korrikekin, honekin ezin de mugitu, honekin, osea, ez nuen ulertzen. Jaurlaritzan kirol teknikaria zara, kirolaria ere bai? Bai. Gaur egun, kirolari baten plangintza, entrenamendu plangintza egitean, kontutan hartzen da hilekoa? Hartu beharko litzateke bai edo bai. Ze da emakumearen beste ezaugarri bat. Eta orduan zu bali badokazu lesio bat edo zen gauza bat aintzat hartzen da, nola ez, zuregan hainbeste eragin daukan hileko zikloa. Zuk ezin dizute volumen eta karga sartu, zuk hilekoa daukasun 3 egun horietan. Osea, ez, bintzazu beste lan klase bat. Inbiarro lemazu arnasketa eta ez dakiz zer, inbelema dezu solu pelbikoaren lanketa edo adibidez solu pelbikoaren lanketa ez dute sartzen entrenatzaileek. Neten esan, entrenamentua egokitu behar dela zure hilaboteko zikloari. Euki ditudan entrenatzaile eta taldekidekin eta ez nuen hitz egiten adibidez entrenamentua eta hilekoa nola lotu edo inorketzian, inungo entrenatzaileek etzian galdetu hilekoan zen momentutan hauen adibidez lehiaketa batera joateko edo ez da aintzat hartu, neure buruarekin gestionatu behar. Esanguratsua da, ez? Ze, azkenean biztanleriaren erdiari eragiten dion gai bat da. Bai, era bat, baina emakumeak ez gara izan kirol arloko interesekoak duela oso gutxi arte, eta izan garenean, orain garenean ere, oso arlo zehatz batzutan, eta horrela, orain dikan gauza asko daude egiteko. Ez kirol arlokoak, ez da zientzia eta medikuntzaren arlokoak haien interesekoak ere ez? Zientzia eta medikuntza arloan ere badakigu, kirola eta errendimenduko ikerketare gehienak gizonezkoekin egina daudela. Orduan, oainikan adibidez ikerketan pila badago egiteko. Zuk 55 urte dituzu? Bai. Ze ziklotan zaude? Duela urte terditik ez daukat hilekorik, alegia, baina menopausian nago. Nola gogoratzen duzu? Egin dut ibilbide potente bat, egin dut ibilbide pertsonal potente bat, ze menopausian sartzen, o perimenopausia horretan sartzen nintzena, hasi nanez, baina gero hasi zizkiten oso ezagunak diren beroaldi hauek. Ez da azka mundu guztiak. Egin dut, galdetu dut inguruan, eta batzuk ez dauzkate, baina gehiengoak badu. Baina gero baita ere konturatzen nintzen, eta galdeketa bat badago, korrikalariak, emakume korrikalariak erdiak utzi egiten du menopausian korrika egiteari, gernu iesaren ondorioz. Solu pelbikoa ahuldu egiten da,
hormonak galtzen direnean, estrogena galtzen direnean, eta bestela ere bai, solu pelbikoa ahuldu egiten da, eta orduan nola ez du nahi ondo sujetatzen, txixan o gernuaren iesa eman daiteke. Eta nola hori ez dezun nahi, areogotu nahi eta segin nahi, jendeak, emakumezkoen erdiak beste jarduera batera pasatzen da, baina korrika egiteari adibidez utzi egiten dio. Claro, zuretzat, horiek albiste txarrak ziren, zu hain kirolari izan da. Bai, ni gaina korrika egiten jarraitu nahi nuen. Orduan, fisioterapeuta batena joan nintzen, eta hasi nintzen solu pelbikoaren lanketa egiten, nire entrenamentu ez gain. Hasi nintzen nire ariketak eta indar ariketak eta gauzak egokitzen, janaria zaindu egin dut, ikusten dulako oso errez, bestela hartzen dezula pixu eta horrela. Horrek eragina dauka zentzu guztitan, autoestima, ispiluan ikusten zara, hau nor da. Orduan... Hainbesterako da ikusten zara beste pertsona bat? Jo, ez dakit ikusten zara beste pertsona, ikustezu aldatzen ari den pertsona badela. Eta ni nahi nun, niretzat garrantzitsua diren gauzekin jarraitu. Eta esate izute, emaginek hortan eta fisioterapeutak solupelukoak asko lagundu zidaten. Eta emaginak are gehiago ere bai, animatu zian, harreman sexualak edo ez bakarrik bikotean baizik eta bakarka, jostailu erotikoak erabiltzea, solipolilkoa indartzeko, beste modu bat bezala, ere hori egiten ere animatu nizio. Eta sexu grina desagertzen da? Sexu grina, nik uste sexu grina ez dela desagertzen. Zuk zure burua ibalimazara epaitzen edo ikusten, behitu nola jartzen nahi naizen edo behitu ez dakiz zer, horrek nik uste zea bat daukala, badakizu kate bat dakala. Eta zu ondo sentitzen ari zaren neurrian, eta zu ondo zauden neurrian, grinak jarraitzen du. Ikusten zaio antzekotasunik hormona zurrunbiloari, ikusten zaio nerabezarekin antzekotasunik? Agian bai, ni behintzat menopausian gehiena zeitezian azan kontrola galdu nula. Alegia, ez dakitela, enekien, o ez dakit, noiz etorreko zaiten beroaldi bat, sozialki inkomodoa dela, segun zen momentutan. Ari bali mazan nahi, ni orain zurekin nintzaiten nahi, etorreko balitzaidake, hola, eta izarretan jarri, oso inkomodoa da. Esango zenuke informazio gutxi dagoela. Zuekin hitz egiten dugun bakoitzean, sentsazio hori daukagu. Iristezaretela, emakumeak iristezaretela bizitzaren ziklo batera, non dena deskubritzeko dago. Bai, gaina badakizu zer gertatzen den, nola ja, aurrek edukitzeko garaian edo zauden, bai, ematen du beste fase batean sartzen eta ikustezina bihurtzen zarela. Ikustezina, ez kalerako bakarrik edo esten begietarako, guztientzarako, publizidadera, osea, denerako. Ikustezina bihurtu zarela, sentsazio hori daukazu? Bai, batez ere hila txurila utzi nunean. Izan zan, egun batetik bestera. Zu nola izaten da begirada hori gurutzatzen dezu norbaitekin, eta badaukazu, 2-3 segundoko filin hori, begiratu intzaitula, hori june egiten da. Eta ez dakizu zenbat emakumeak esan diaten, baina hori erresa da, berriro tintatu zazu hilia. Ez den nahi joku hortan sartu. Ez nago joku horretan. Nire burua maite dut inoiz baino gehiago. Zergatik bizi dugu menopausia eta galera balitz bezala? Hori da galera bat bezala. Eta gainera oso zentratuta gaude emakumezkoen galeran. Denbora guztian da emakumezkoen galera. Gizonezkoek espalute izango bezala bere galera. Gurea galera bortitza da. Neatzen hormonala da, eta igual bortitza da garai zehatz batean gehiago, ez da? Gizarteak onartzen du, gizonezkoak, fertilak, ez dakit zer izango direla, betirako direla gizon, eta betirako direla gizon sexualki aktiboak. Orduan beti zentratzen gara emakumezkoetan, eta gizonezkoek bere prozesua daukate, eta ez dute zer esaten, eta zentratzen gara gizonezko ezagun horiek 70 urtekin eduki dituztela emakume gaztekin aurrak, eta horrelakoetan figura potente indartzu bezala. Eredugarriak. Eredugarri bezala, eta ez da gutxiago ere. Emakumearen berpiste bat da? Bai. Bai. Beste emakume batzuetara gehiago hurbildu nau. Igual galdu dugun bezala, esan detena, bizibilidade hori beste gizonezkoekiko edo ze hori eta invisible bihurtzen zan horrekiko beste emakume batzuetarako gehiago hurbildu nau.
Eta oso polita da hori ere.